Durangon ondo ezagutzen dugu sirena horien esanaia. Duela 87 urte Durango gure herria bombardatu zuten lehen herri zibiletako bat izan zen. Fasisten hegazkinak Durango sartu ziren Gurutzaga kale honetatik egan eginez eta 80 bomba bota zituzten populazio zibilaren aurka. Hori ere bereizi gabe metraiatu zuten. Beldurra zabaldu zuten. Beldur orokortua gerra estrategia gisa. Atzo Euskadi izan zen, gaur Palestina da. Oinaze bera, beldur bera, bidegabekeria bera, zibil errugabeen aurka egindako ankerkeria bera gertatzen da gaur egun Gazan. Franco Durangoko bombardaketagatik agako auzitegira eramatea eskatuko genuken bezala, gaur Netanyahu agako auzitegian epaitzea exigitzen dugu Gazako genozidioagatik. Euskal gizarteak askotan erakutsi du elkartasuna giza eskubideen edozein urraketaren aurrean, munduko edozein lekutan. Jarraitu behar dugu, gobernuak harrema salmenta gelditzera behartzen, estatu genozida batekin harreman diplomatikoak mozten. Gobernuak bakearen kulturerantz bideratu egin behar ditugu. Europan gerra danborrak entzuten dira. Esan lehike, 100 urte pasata gero oraindik batzuk ez dutela ezertxo ere ikasi. Ursula von der Leyen, Margarita Robles, ari dira beldurra astintzen. Guk beldurra horren aurrean nahiago dugu gerrari ez esatea. Demokrazia eta gerra bateraezinak direlako. Gerretan hildakoak herriak jartzen dituelako.